Senideok, jaunak bere poz eta bakea eman dezaizuela. Nola doa aurtengo Garizumako ibilbidea? Espero dut, San Joseren eta Mariaren presentzia, xume eta gozoak, zuen etxeak argitasun berriz loratu izana. Udaberriak gaur hasiera ematen du eta denok nolabait birsortu poztu nahi genuke. Bertaratzen ari zaigu, Jesus gure jaunaren pazkoa. Natura esnatzeak, gure arima lotia bere lozorrotik esnatzera lagun gaitzala. Aita Santua Frantziskok gaurkoan, 5. atal bat eskaintzen digu San Joseren irudia osatzeko. Aitaren itzala, azpimarratzen du. Poloniar idazle zen Jan Dobrazinskik, izenburu hori daraman eleberrian, San Joseren bizitza nobelatu zuen. Hain esanguratsu den irudi horren medio, hola definitu du San Joseren irudia, aitaren itzala. Zeruko aitaren itzala da lurrean Joserena Jesusentzat. Babesten du, zaintzen, bere aldetik ez da inoiz urruntzen, bere pausoez erne egoteko. Gogora ekartzen dugu Moisesek Israeli gogorarazten ziona. Basamortuan ere ikusi ahal izan duzue nola jaunak, zeuen jainkoak, aitak bere aurra bezala ekarri zaituzten onaino bide guztian zehar. Modu horretan landu zuen Josek bere aitatasuna bere bizitza guztian. Inor ez da aita jaio, bilakatu egiten da baizik. Eta ez soilik mundu honetara ume bat ekartzeagatik, baizik eta arduratsu berataz kargu egiteagatik. Bat beste baten biziaz arduratzen den aldi oro, aitatasuna lantzen du bestearekin. Gure garai honetako gizartean, umeek maiz dirudite aitagabeak. Korintoarrei San Paulok dioena beti da egokia. Kristau bezala baduzue irakasle franko, ez ordea aitarik asko. Eta apez edo gotzain bakoitzak, apostoluak bezala esan beharko luke. Kristau bezala nik sortu zintuztedan berri onaren bidez. Eta Galaziarrei hause die, eneseme alabok, erdiminetan nago berriro ere zuengatik, Kristo zuengan erabat moldatu arte. Aita izateak esan nahi du aurra bizitzako esperientzian sartzen laguntzea, errealitatean murgiltzen. Ez norberarekin geldiarazteko, ez giltzapean edukitzeko, ez berataz jabetzeko. Aitaren jokabidea da bestea gai egitea, berak aukera dezan, aske izan dadin, mundura atera dadin. Agian horregatik, tradizioak Joseri aita izanaren gaini guztiz garbia deitu zion. Ez da soilik afektibotasunarekiko aipamen bat, baizik eta edukitzearen kontrako jarrera baten sintesitia. Kastitatea bizitzako atal guzietan edukitzeko grinatik libre mantentzean dago. Maitasun bat garbi denean, orduan da soilik, benetako maitasun. Eduki eta kontrolatu nahi duen maitasuna beti bilakatzen da, arriskutsu, kateatzaile, itogarri, zori gaiztoko. Batek benetan maite duenean libre uzten du bestea. Jakinik kale egin dezakeela, bere aurka ere jarri daitekeela. Maitasunaren logika beti askatasunaren logika dugu. Eta Jose gai izan zen erabateko maitasunaz maitatzen. Inoiz etzen bera jarri erdi-erdian. Jakin zuen beti alde batera egiten. Maria eta Jesus bere bizitzako erdi-erdian jartzeko. Joseren logika ez dago bere sakrifizioaren dinamikan, baizik eta bere bizia eskaintzekoan.
Inoiz ez da berarengan frustrazioarik somatzen, konfiantza baizik. Bere isiltasunak ez du kexurentzat tokirik, konfiantzazko gestuentzat bai ordea. Munduak aitak behar ditu, nagusiak ukatzen dituelarik. Besteak kontrolatzen dutenak norberaren hutsa betetzen saiatzeko munduak baztertzen ditu. Autoritatea autoritarismoarekin nahasten duenak munduak arbuiatzen ditu. Zerbitzua sasi morrontzarekin nahasten dituena ere. Aurre egitea zapaltzekeriarekin nahasten duena ere. Karitatea eta asistenzialismoa ez dira gauza bera. Benetakoa den bokazio oro bere burua eskaintzetik dator. Apez eta sagaratua izateko ere behar da heldutasun minimo bat, eta ezkontzeko ere. Hori ez denean, bokazioak edertasun eta pozaren ordez, tristezia, etxipena eta nahigabeak dakarzki. Umeen bizia bizitzeari ukatzen dion aitak, bere bizitza espazio berri asko bizitzeko irekitzen da. Umeak dakarren misterioa errespetuaren bitartez azalera daiteke soilik. Joseren jarrera zuhur eta jakintasunez betea dugu. Beti jakin zuen, bere semea etzela berea. Bere zaintzari utzia baizik. Azken finean Jesusek hori dio. Ez deitu lurrean inori aita, bat bakarra baita aita, zerukoa. Aitatasuna bizitzeko egoera bakoitzean gogoratu behar dugu ez dela jabetza kontua. Beste goiko aitaren ezaugarri bat baizik. Hau dugu senideok, San Joseren ondare eta altxorra. Asko irabaziko du munduak, Jesusen jarraitzaileok bide horiek urratzen saiatuko bagina. Zeruko aita bat dugu, eta bere espiritua bidaltzen digu, bere semea eta honen ama babes ditzagun gure senide bakoitzean. Altxa gaitezen San Joseren moduan, eta gure etxean hartu umea eta honen ama. Esker mila zuen atentzioagatik. Beste bat arte. Bide ona izan ezazuela. Egunon, ETV-ko ikus-entzuleok. Gaurko mesa